Bermeoko udalak udako turismo datuei buruzko azalpenak eman ditu. Aurten, turismo bulegotik 2718 lagun gehiago pasa dira. Iaz baino 8% gehiago eta gainera egonaldiak luzatu egin dituzte turistek. Gaztelugatxeko Donienen, 29.382 erabiltzaile izan dira uztailean eta abuztuan bertako ekimen desberdinetan. Eta itsasoz, 2000 lagun hurbildu dira Egaluze untziaren bitartez Donienera. Erabiltzaileek garraio publikoa ere ederto asko erabili dutela nabarmendu dute. Hori bai, Bermeoko udalak Bizkaiko Foru Aldundiari San Juanen identitatea hobeto zaintzeko eta bertara heltzeko baliabideak sendotzeko eskaria egin dio. Beste bi aipamen nagusi, udan Aitaguria baleuntzian 1517 bisitari izan dira eta Bermeo Tuna Pintxo Tour ekimenak ere emaitza oso onak eman ditu. Bego Gangoiti, Bermeoko turismo teknikariak eta Idurre Bideguren Bermeoko alkateak aipaturiko hildo nagusiak azaldu dituzte. Eta esan aldune da, ude partie egonkortu intzela, segun turismo bulegoen hartu duzen datuek zeu zer igual murriztu bebai, bai, klaro, kontuten hartu bidu, aparte de turismo bulegoe informazio puntu moduen, okintzule bebai, San Juan bertan ermitzen informazio zerbitzue, eta bebai, gero eta apartamento turistiko gehiago dauz gure herrizen, etorrek be informazio puntu moduen dabiltzez zerbitzu hori emoten dabie, beraz, bueno, hori bajada hori kontutan hartunde honek ez da oso apreziablia, orduen esan aldune da udie egonkortu intzela, baie hilero okintzuzela igoerak igestikona konparezketino. Eta orokorrien ikusitze datuek, uneko 8ko gorakada bat edokintzule igestik ona momentu honetara arte. Datu positiboek diez, eta esan dutena helburu ez da udien gero eta jente gizau etortie, ze udien ni pentsatzen dut lortu dugule Bermeotakon kapazitaterako zenbaki kopuru importante bat, bai konsolidebileki dule beste hiliek izenez, benetan gure herrize turistikoki herri importante bat izati. Gero eta denporaldi luzia hauek itzen dabila turistek gure herrizen, hau da, 4-5 egun eitzen dabien turisten kopurue igointzela, eta hau, badatu oso esanguratzue da, eta positibue batez be sektorientzako, ez da. Gero perfileri dagokizonez, batez bedatozkuz betiko moduen katalanak, madrilekuek eta frantzitzik. Horrek diez, perfil nagusizena, porcentaje geizena, persona geizen datozkune, die leku horretatik. Geizen eskatuten dozkuiena, azkanin da, gaztelugatzen ondauen zelan ailega eta hori dana, gaztelugatzen inguruko gauzek, oinez ibiltzeko gauzek bebai, hau azken urtietan eskari betako erantzin zauena eta guk posik, saldu gure dugun turismue edo landu gure dugun turismue edalakon turismo naturala, turismo tradizionala eta identidadiegaz lotute dauen turismue. Beraz, zentzu horretan, olako turismo lasai eta inguruegaz disfruteteko turiste bat jasotzie gure herrizen, oso positibue da, eta Nordic Walking horrek ibilbidiek disein eta dauzenak eta ni pentsan dut lagungarri izan dizela bebai, jente hori erakartzeko gure herrizen, ibiltzeko ibilbidiek eskatuten dabiltzezena. Gaztelugatzen inguruen, badakizue geure herriko altzor presiatuetna dela eta Bermeo askok ezagutzen dabiela gure San Juan egaitzik. Horrokin du aurten, ustaileta abuztuen, ustailaren batetik abuztuen 31 pertsona bi zerbitzu bete moten alde batetik informazioa banatzen eta beste alde batetik bisita gidatuek eitzen, 29.382 pertsona atendidu daue, beraz, kopuru importantie, eta ganera satisfazio handizegaz jentie, beraz, posik. Honena baloratzen dugune, suerti okintzule, persona bi bermiotarrak, eta batzordi ondo zetuten zan dabinak, eta San Juan ondo zetuten dabinak, da bizotzin erun dabienak lokalize duzela, eta horrek kontateko erie azkenien San Juan zer dan, eta San Juan zer dan bermiotarrantzat, eta matzitzako gaze loture dakun, geure tradizioekaz, geure historizuek, geure gauzek, hori dana, bizotzetik kontaten zunien hori garritzen da. Eta ni pentsen dut hori izan dela, sarritzen loteriz esaten da, tokalei edo ez, orain gutan ni pentsen dut hori positibo izan dela, eta gora ipatu beharreko eta eskertu eurek indako lana.
Dakizuien moduen bebai, Egaluze guretzako rekurso turistiko importante bata, itxaso zeitzie bizitzek, bebai da horrek masifikazioek momentu konkretu batzutan ikusi dugu zenak ebiteteko era bat, zeitzo sozbe oso ikusgarrez da San Juan, beste esperientzi beta, diferentie, eta Egaluzeko bizitze hori be oso positibo, era positiboen baloraten dau jentiek, 2000 bat pertsonak erabili dau ustaileta guztuen, eta beraz ikusten dabe bai erakargarriz dela eta indartu aldan zerbitzu betala. Ondinoz egiten dabe trafiko arazuek egoten, eta egize da aldundizekin mintzauen erreserbarako sistemie oso positibotzat baloraten dugulez, horrek ebite dau bertan Gaztelugatzeko San Juan ermitzien inguruen ez egotie masifikaziorik inoiz ikusi izan duguzenak momentu konkretu baten 7.000 pertsona, olakorik ez da gertatu aurten, bai handi kanpora kontrol barreratan sartu orduko hor bai egon dizela trafiko arazo larrizek eta ebitein biduzenak. Ebiteteko guk proposamen bi mai gainen inidoguz eta hori da apostu ditzen dune, transporte publikoe eta bi aparkaleku disuasoizuek. Hori hor apostu garbizeitzie izango da guztiz errespetatie zona guztiz ez da. Hobetu beharreko beste kontu bet da webgunie. Webguniek pentsaten du ondino identidadie, Gaztelugatzeren identidadie eta Bermiogazdakon lotur hori ez dauela kontutan hartu eta hor zuzendu beharreko gauza asko dauzela. Edozein informazio imintzie Gaztelugatzeren inguruen ez dau balizo eta hor bai ikusi dugu, ikutute egon gara, aldundiz egazein juberba, eta zuzentzeko gauzek dauz, eta espero dugu zuzentzie. Bai, argiokin bidu zer dan turismo jasangarreze, eta alde batetik da, gure inguru egaz oso errespetu zuedan turismue, hau da, gure naturalezigaz, paisaiagaz, pentsatzen dut hori dala dakun balizo handizetariko bat, beste balizo handizetariko bat da, geure oitxurek, geure hizkuntziek, geure gauzek, eta hori errespetaten dauen turismo bat behar dugu, eta gero beste gauza bat kontutan hartu behar dugune da, turismoek lanpostuek sortu behar duzela, sektoriegaz lan egin behar dela, eta sektoriegaz egin behar dugun elkarlan hori izan behar dela bebai, apurbete gure epe laburreko erronki, ez da? Lehen pertsona bakotzagaz igarotzen gendun, oso denpora laburre, zer ikusi nontzan, eta jazta. Eta orain jase asko hiena da plan pertsonalizatuek eskatuten. Orduen, lehen igual pertsona bakotzea, somoten bagendun, demagun, 3 minuturen bat edo lan hori ja luzetu eginda. Eta ja dauzkazuek, inkluso ordula orden eta lan emoten duguna pertsona bakotzagaz, ze eskatuten dozkuie planak 4-5 egunerako, eta ez bakarri Bermeon da eskualdien eta Euskadi osuen. Orduen, horrek egu dagoena da esan dabe bai, badatoskun jentie, informazioak ez dakola, hobeto zertuteko gogu dakola gure ingurue, era berien, gaupe, zerbitzizue, basibikarrela, pentsaten bestera baten omoteko, eta bai informazioa saltzeko orduen. Hor bai egin dugu, Bermeoko webagaz, turismo webagaz dana Bizi Bermeo edo Visit Bermeo hobetu, hasi gara lakon informazio moten bezeroaren ikuspuntutik, eta hori da azken baten kalitatezko zerbitzu bat omotie. Adibidez, turismo aktiboek abuztun oso ondo egin dau lan, hor bada ondino azteko ekonomia aldetik non hasi, badauz aukerak, eta gero alojamentuek hori bai ez Bermeon bakarri, baizik eta eskualde osuen, ize euneko okupazioak entzauie, egun batzuk oso zaila izan dana jenteri alojamentue bat opatie, alojamentuek neko ondo funtziona dauie, ude osun zehar. Eta gero, tabernak eta jatetziek, Bermeon, ez dakulez horren beste alojamentu, lan gehizen itzen dagoena, bezaten da eguerdi partien. Eguerdi partien, oso ondo egin dabil lan, bai tabernak eta bai jatetziek, orduen udien ipentzaten dut oso baikor baloratzen dugula sektore honen gandik. Bebai, aurten okintzu, ekimen berri bat izan dara, Bermeo Tuna World Capitalen barruen sartun da gauzalez bokintzu tuna pintxo tur bat, atunaren pintxuen ibilbide bat, herriko 50 tabernek parte hartu da bilarik. Pintxo proposamen hau, ibilbide honen proposamena, jendiek
oso ondo hartun dago. Osea, zuk pertsona bat ere esate dakoela 50 taberna atunen pintzuko moten da benak eta plano baten markata, hori jententzako izan da oso eskaintza ona. Orain, faltate dazkuna da, hori ekimena, probete ezartzie, balorazio bat itzi eta bernaitzeka zeurek zelan ikusten da bien, edo zer dan, bai elementu identifikatu izo moduen eta eskaintza moduen oso ondo funtzionatu dauen eskaintza bat izan da. Bebai azpimarratuko nuke Aitaguria baleontzearen eskaintza. Aurten gudien, ukidugu igiritze eta bertatik pasa dire 1.517 pertsona, eta da, Bermeoko errekurtzoretaiko bat dakona azetasun maila handiena. Ze jentiek, igual, hasiera baten, ez dakizu zera aurkituko duzu barruen, eta apurpete kanpoko itzuri hobetu beharraka dako, maztapaloko ikutanotak modu norfaltatzen direlako, besteak beste, eta egiz esan, jentie barrue sartzen dago eta bizitak idatu itzen da beniko, gure interpretigaz, benetan urteten da hori surtute eta jentiri asko gustatzen datzen bizita bata. Artuan gaztelugatzeri begitute gauzebi landuti. Batetik izan da, jentiri errezerbak eitzi, realmente eitzi bertara heldu baino lelau, eta guzaiatu gara gure zerbitzutik aldiren eta errezerbak gehienak itzen, holan bertan lehen esan dugun aglomerazioek gitzitzuteko eta ez egoteko horren bestarazo gunaretan. Eta bestalde batetik izan da, bebai guretzako oso garrantzitsu izan dela bebai, jentiri eltzi eta esatie juteko mesedez garraio publikoen. Komunek itxi dabilakon, kejazko mundosku, dabil jenti ganera, gora llega orduko dau, bize zizortxuk bet. Baten bat akantilauti beraz eusko da. Zehara sartzen diz txizeitzen, jente asko. Aurrek ejapakari gudon, aurren abizen. Da bidie, punto bizek, kausenak. Aurreri zozein behar datzuela. Bai, batez be ermuti bajateko hori bidie, hori... Bai, ermuti xatoz, da bertara aldatzera, da gero, zelan da, boiran kaserizo da dauen bidie txuen, hanbe dau, holako aldaz bat, horre bizeri, aurreri bizeri, aurreri punto bizeri, zozein behar.